Kaixo eta ongi etorriak, ur eta lur saio honetara dakizue, egoera larrian gaude, egoera berezian, eta da koronavirus gaitza dela eta ba, etxetikan grabatuko dugu saioa, asteburua dugu, denbora librea badugu, eta bueno, ba, asteko gaurko saioan, lehenbiziko atalean, Xabier Iraolarekin jarriko gara kontaktuan, bera enba sindikatuko koordinatzaia dugu, eta berak kontatuko dugu pixo bat nola bizitzen ari diren egoera baserritarrak. Ondotik, bigarren atalean, Unai Agirrerekin egonen gara, bera Euskal Sagardoa jatorri zendurako koordinatzailea dugu ere, eta berak ere, ba, bueno, pixka bat egoera bete-betean arautu du Sagardotegiak, pixka bat kontatuko digu bere ikuspegia eta Sagardotegiak nola duden, eta Sagardoa botilen ere pixka bat nola heldu den, eta azkenik, saioari amaiera emateko, Jokin Ramirez Abeltzainarekin egonen gara, bera Pirenaika Arrazako aziendarekin lan egiten du, eta baita ere, Aspina, Nafarroko Pirenaik elkarteko juntako kidea dugu, bera kontatuko dugu ere, ze eragin izaten alduen gaitzonek, pixka bat abeltzen nintzat. Ba, aurkezpenean esan bezala, gaurko saio hau, ba, bideokonferentzia eginen dugu, eta ordenagailuaren beste aldean, Xabier Iraola dugu, bera enba sindikatuko koordinatzailea, eta bueno, Xabier, ba, denok bezala, ba, etxe aldetik, ez? Bai, etxe zulo zertuta. Bai, egia esan, ba, bueno, baten hartu gaitu guzti hori egoera honek, aurretik gan beste herrialde batzuetan ateria zen, eta egia esan, ba, eragin handia izanen du arlo guztietan, eta ez dakit, nekazari eta abeltzaien ikuspegitik pixka bat nola ikusten duzu, zer diote? A ber, nik uste, nekazariek, ba, beste gainantzeko herritarra bezala, nolabait, ez ustean, bueno, aitzeren duen, kanpotik, ba, Txinan, Italian eta bitan gaitzori zeola, baina ez genuen pentsatzen gure gana ino iritsiko zenik edo horrelako indarrakin eta horrelako azkartasunik iritsiko zenik. Eta gero afekzioa izan da batez ere salmentarako, salmenta komertzializaziorako, nire dut esan da. Nik uste dut egunerokotasuneko lanerako ez dagoela arazo gehiagirik, bai baratzen, bai masti edo fruta gintzen da biltzen entzat, abeltzen zarako. Kuestia da, zer eta nola merkatu batzen duzun zure ekoizpena, eta segun eta zein bidetatik egiten duzun, ba, edo arazo horiek ez duzu, orain arte, edo eta sekulako arazo dituzu. Bai, pixka bat konsumitzailea, ba, ikusita etxean geratzen ari dela, ba, lehenbiziko gauza egin nahi izan duela, baintzat jana eta edaria ez daia falta. Alde hortatikan, ba, bueno, behar bat bada pixka bat frigorifikoa eta pixka despentsak ongi betetzeko, baina beste alde batetik, ba, mugimendu limitazio hoiekin, badirere produktuak nekazarena ba, kaduziade edo pela burra dutenak, eta horre ere azkenean edana kontutan hartu behar da, ez? Bai, azkenen, ostira, asteburun hasita, konsumitzaiaren joera oso konpulsiboa ez egin nola esaten dan euskeraz, baina konpulsiboa izan bezala definituko genuke, ze azken batean jendeak erosi du laukoztu egin ditu edo irukoiztu edo laukoiztu ezakitzen bat bider katu duen bere erosketa, askotan zentzuri gabe, ez? Eta sekulako arazoak sortuz, bai dendetan, bai kateetan, distributu kateetan, eta horien. Esaten nuen bezala, azkenen, konportamentu ezberdina izan dute, azpi sektore bakoitzak, bide bakoitzak edori,
Eta hori argi ikusi da. Kooperatibara da, bideratzen, bere ekoizpenak kooperatibara bideratzen dituzten baserriak, hau da esnea, argia, eozein fruta edo lo que sea, horiek ez dute arazoik izan, ze azkenen kooperatibak bideratu du merkatura. Eta beha jaso ditu kooperatibak eta horien. Arazoan nagusia izaten da batez ere, nola duteko benta, salmenta zuzena egiten dutenak. Salmenta zuzena esaten dutenen, izan daiteke, bai denda txiki batea, jatetxe batea, zein merkatu edo konsumo taldetara bideratzen dituztenak, ez? Eta, kao, ba hor, izugarrizko arazoa sortu da. Batez ere, alde batetik, ostalaritzara bere ekoizpenaren alde ondina edo zati ondina bideratzen zutenak, ba, batetik, ba, ostalaritzako klientela edo bezero guztiak desagertu egin dira, itxiarazi behar izan zaielako, ez? Eta orduan, ba, bueno, ba, pentsatuko duzun bezala, ba, bere barazkiak ba, jatetxe txiki batzutara edo tabernatara bideratzen zituztenak, ba, klientela gabe geratu dira, edo txakolintzalek, edo sagardo gilek, edo sagardo gile adibidez, ba, sagardotegiek itxi behar izan dituzte, ez? Eta horrere, konsumo dago, bat da sagardotakoa, baina bestetik ere bai da jakiak mailerako, ez? Eta horren horrek, segurako iraultza suposatu du, eta batzuk posibilitatea izan dute, edo aukera izan dute, ba beste merkatu batera bideratzeko, eta beste batzuk hor dabiltze alegina horietan, ez? Eta gero daude, ba, zokatan gertatzen da, zenbait herrietan, ba, zokak isteko joera bat izan da, eta hortik ere bai, azkeneko momentu arte egon da, zenbait tokitan ere bai, azokak irekita mantentzeko, nolabaiteko grina bat, bai udaletxe bat zutatik eta horiena, baina azkenen ere bai, bai Madridetik eta bai Jaurlaritzatik, esan zaie, edo zoru publikoa, edo lur publikoan dauden azoka horiek, edo lur hori, eta eremu hori desinfetatu egiten da, bestela ezin ezkoa da edo hori ez. Eta hor badaude desajuste batzuk edo egoera larri batzuk, ez? Ba, bueno, ikusi beharko dugu, urrengo hemendik aurrera beste ezakitza hainbat aste ditugu itxi aldeko, edo larri aldeko, eta hori, ba, bueno, ikusi beharko dugu, nola juten gen antolatzen eta berregokitzen egoera berri edo dramatiko honetara, bai. Baina egoera oso, zenbait jendeentzako oso egoera zaila da. Bai, gaur igandea dugu eta bueno, gaur bertan komunikabitan esan dute gutxienez apirilak 11 arte edo luzatuko dela beste aste pare bat eta itxura nahiko beltza du, ez? Luzatuko dela dexente. Bai, nik uste danak janda kendula, ez? Osea, lehenengo 15 noien ondoren beste hainbat egun izango ziela, ze azkenen nik uste azkenen jendearen mugimenduak die nolabait eragin zuzena dutenak transmisioan, eta jendeen arteko kontaktu horiek eta hori gana, eta horren astresantu edatotzen ez, ba, milaka edo milioika mugimendu izatzen dira, pertsona mugimendu, eta hori da erabotzi behartzana, ez? Eta hori horretarako, ba, egokiena edo zuzena da behintzat, eta eragin korrena zan, bidai horiek eta aupor horiek eta horiek nolait alarma egoera horretan sartzen. Bai, ez da egite ze punturaino, ba, bueno, badakigu nekazerita beltzain entzat, garrantzitsuna edo berena beti ere salmenta zuzena izaten dela, ez da egite ze punturaino gauzatzen aldeen momentuan, ba, baserritar bakoitzak edo nekazari bakoitzak dituen produktuak zuzen-zuzenean saltzeko, nahiz eta azoka bidez ez egin, ez? Behar bada arazonekin, ba, etorriko da etorkizunari begira, horrelako beste sareren bat sortu, beste moduren bat, ba, bueno, ba, lortzeko bezeroen gana irizta, beraien produktua zuzenean, ez? Bai, bueno, nik uste ezin deula, gauza bada da, salmenta zuzena, nik uste dana jotzen deula, ematen du egokina dela, baina nik uste ezin deula, ere bai, gure desioak eta gure ametsak, nolabait, errealitatearekin
elikaduraren edo elikagaien salmenta edo merkaturatze bide nagusina da denda eta supermerkatuen bitartez. Eta hori nolabait hobetu eta justuago egiten saiatu behar dugu aurrerantzean ere, ez? Eta gero ba beste alegin batzuk ere egiten behar die edo indartu egin behar, bai azokak, bai harreman zuzenatoriena, baina ezin dugu nolabait esan orain ez guain konklusioa da salmenta zuzena bideratu behar dela, ze badaude ekoizpen batzuk ezinezkoa da, ez? Bai tamaina aldetik eta gero askotan ere bai nolabait idealizatu egiten dugu ere bai salmenta zuzena eta pentsatzen dugu hor daula hori eta jende asko esaten du aizu salmenta zuzena ere oso gorra da. Eta jende asko behar du etxean eta etxe askotan edo baserri askotan pertsona bat edo bi bakarri daude eta ekoiztu egin behartu, eraldatu egin behartu furgonetakin eta kamioiakin edo pesena kamioneta batekin edo hori edo kotxekin merkaturatzen ibili behartu eta horretarako kateko kate begi horietanko habilidade guztiak ere izan behar ditugu, ez bakarrik ekoizteko, baizik eta eraldatzeko eta baita ere merkaturatzeko. Eta sarri oso da, ba, bueno, pertsona batek igual ekoizteko balio du, baina du balio saltzeko, eta edo aldre bez, saltzeko balio du, ez du balio ekoizteko, ez? Eta hori, ba, bueno, bakoitze bere neurri eta saiatu gaitezen, kate begien arteko harremana zenbat eta hori katugua izan da gini, ez? Eta nik uste, koronavirus iritsi baino lehenago, ba, bai ministerioarekin harremanetan, eta bueno, ba, egiten nahi zen mobilizazioekin eta horien hortara, ja inore guatzen ez denien mobilizazio horiekin edo hori, nolabez, bide horretatik jo, naz? Ba, pixo bat, elikagaien kategorien hainbat zenbat eta horrekatu goa, eta zenbat eta gardenagoa eta justu goa egin izan da dien, ez? Bai. Eta hori da pixka bat, aurrean zen ere nik ez dituzte beste mundu berri bat zautuko dugu, nik uste edo pentsatu nahi dut, ba, jendeak nolabaiteko konklusio txiki batzuk eratuko ditu, baina nik uste bere honea ere, bere honea edo bere txarrea voltatuko dela, ez? Bere lehengo aurreko egoerara nolabait voltatuko dira, jende batek atzabeko ditu konklusio txiki batzuk, ez? Ze askotan, ba, azkeneko egun nahuetan, ba, lehenengo egunetan bat zera ez dugun, ba, zenbait egunkaritako azalak ikusi eta Donosti utzi dago, azioa fantasma, eta horrelako gauzak ikusi ditugunen, eta, ba, bueno, jende guztie, nolabait, alarman sartu gehan, eta kezkatu ingean, ze erakarri duen koronavirusu horrek, nik askotan betxatu du. Bueno, baina, gure erosketa oiturek horrela jarraitu ezkeo, hau da, Amazonekin, online, eta horrelako gauzekin ere, horta gara matza, osa, hau da, herri txikik edo herri honditako barruko merkataritza nolabait ahultzea eta desagertaraztea. Eta hori, hau bueno, nik uste, horrein ere, pixka begiek zabaldu behar ditugu, zein da, guain arte eraman dugun joeraren edo merkaturatzeko eta erosketa ohitura horien nuan garamatza eta guain honek koronavirusek aurrez aurreak utzi gaitu zein izango litzakeen bueno, eszenario, azkeneko eszenarioa. Bueno, hori da, eta ja bukatzeko Xabier, sare sozialetan enbako, bueno, baserritar desberdinak ari zarete bideotxoak igotzen edo, ez? Ez egit, aipatzen aldugu zein den elbidea edo ze sare soziala diren jendeak ikusteko? Bueno, ba, gure sare soziala die Facebook, Twitter eta Instagram, eta horietan ari gara, nolabait, bideotxo bat sartzen, egunean bat sartzen dugu, ez? Elburu da, lehen esan duguna, hau da, nolabait, jendeari kontzientziatu araztea, gaur egunen alerta egoeran egonik ere, elikagaiak ez ditula sortzen ez fabrika batek, ez da zerutik bera ez erortzen, ez da distribuzio kateak ez dutela sortzen. Osea, elikagaiak lurratik eta ikuilutatik eta baratzetatik eta hortik sortzen da eta horretarako inungo geldiunei gabe, baserritarrek horretan ari dira orain ere lanean. Beraien
mailetan elikagaiek falta ez daitezen. Ba, horrelaxe eta jarrai dezatela horrela, gure partetik ere goraintziak eta animo baserritar guztiei eta zuri ere eskerrak eman, bueno, elkarrizketa berezi hau egiteagatik eta aurrera. Arraro. Bai, personalki gusten garen. Bale, Xaber. Bale, otro no. Venga. Dosegi. Bai, tatzailu grue. Bai, berdin. Venga, gracias, Luz. Jo. Ba, bigarren atal honetan, ba, hor, ordena joan bestaldean, Unai Agirre dugu, bera aurpegi ezaguna, Euskal Sagardoa jatorri zendurako, ba, koordinatzailea, eta, bueno, Unai pixka bat humorez ez dakit hartzea posible den, baina egoera ez da bat ere ona guztientzat, eta nola ez, ba, Sagardo gilentzat ere, ba, gauza bera, ez, egoera triste xamarra, Unai. Bai, kexo, bai, triste xamarra da, danantzat bezala, ez? Eta pixka bat, tristeaz gaina, raroaz, ez dakigu noiz bukatuko da, nola bukatuko da. Eta, bueno, bai, baina alare, ba, bueno, saiatuko da humorez hartzen, baina ez darrexe ez. Bai, hori da, pixka bat, txotx denboraldi ere maite dugun antzat, ba, bete-betean hartu gaitu, ba, eritasun edo gaitz honek, martxoan furia-furian zebiltzalikan sagarrote guztiak, eta, bueno, benetan, gogorra ez, azkenan badakigu sagardo gileak, ba, urte osoa sagastiak eta kontzen oten direla, ba, gero, behin sagardo izatekin, ba, bueno, sagardo edan, baina baita ere sagardoetiko menu eskaini eta guztiok disfrutatzeko, ez? Bai, bueno, egia da, etorri dana eta datorrena ikusita, ba, beste guztia bigarren plano baten gelditzen dela, gogorrena hau da, azkenian daukagun hau, eta etorri liteken hau. Baina, bueno, beste gauza gogor bat ere bada, ekonomia, gure ekonomia guzti hori, eta, bueno, bakoitzak, eta negozio txikiak, eta ikusten dugu, gero ondorena, bernolakoa duten, ez bakarrik gaitzak ekarriko diguna, hori ere gogorra izango da, baina bestelare bai, eta, bueno, sagartu egin kasuan, ba, bete-betea harrapatu du txosgarea, hilabeterik fuertena zen, eta, bueno, sagartu egin lakizuen bezala bilinean, negozio bilinean dituzte, bat botella da, eta beste txotxa, eta momentu enten bat diruri gehiena txotxetik ateratzen da, polik-polik aldatzen ari bada ere hori, eta harrapatu dute. Gogorra da, sektorean zako, bueno, denon zako, eta enpresa txiki guztiak. Bai, sagardo ere, ba, zorionez, ba, bueno, Euskal Sagardoa botellatik egaten aldugu, gaur, eharki disfrutatu nik ere, eta ez da egit pixka bat ikusitaz, txotx denboraldian zertan geratu den, ez da egit guztiok dena noiz ematen altzaion buelta, aukerik izango dara indikan geroxio berbada txotx denboraldiaz gozatzeko edo zaila izanen daia urten. Bueno, ez dakit, ezke ez dakit guno izarte luzatuko da nau, beste herrialdetan ikusitako datu egin, ba, dikudik luze, guno dala, oso luze badin begi joa, ba, ez dakit, ez dakit. Hendikan egi esan, danak zai gaude, bueno, aukera politia litzake, orain dikan, ba, txotxa zerbait jendia gozatu alizateko, baina ez dakit guze, behar bada asko luzatuko da. Hor da, bueno, pixka bat zai gaude, eta informazio gehiago dakau nahi nien, ba, jakingo deu nola hasiko da nau, eta noiz, eta, bueno, hendikan, ba, berde xamar gaudela erantzun egin mateko. Bai, baserritarrak, sagardo gehiak, ba, bere eguneroko lanean saiatzen dire jarraitzen, ez? Bizko kimaketa lana bukatu gabe ituztenak imatzen, eta suposatzen dut baina batzuk igual behar badaia botillatan da pixka batean zintzen lanak, ez? Bai, arazo bat, gertatzen dena gure sagardoa asko osteleritzan eta horreka kanalean saltzen da, eta horreka kanalare gelditu inda, ez? Eta orduan ba egia da botellako salmenta supermerkadutan da beste badikoa, eta bueno, salmenta zuzenare zerbait bai, baina bueno, botella salmentare gelditu inda, orduan, ba, bai, bestelako lanak egiteko, aproetxatzen egitea sagardo egitea, ba, sagazte egituna sagazte, eta bestelako lanak etxean, eta lanak beti da, oh, baina, ba, dirik ez, kasuntan lanakin, eta pixka bat ikun, usten dute, zailena dela, ez dakigula, nola eta noiz bukatuko da nago, denontzako da zaila, ba, geneki unen izango da, eta hola, bueno, preparatu jentzera, ez dakiguta, orduan, ba, bueno, usten, ba, burua bueltas kortan ematu ditule, ez, nola bukatuko da nago. Bai, jendeari gogoratuko diguna berriz ere, bueno, Euskal Sagardo, ez, jatorri izendapena, izendura, pixka bat, sagar gorria ja oso ezagun egiten ari da, zuen zigilu hori edo etiketa hori, pixka bat, zer nahi duzan izendura honek, zer adirazten du? Bueno, azken urtetako apustu handi bat da, sektoreana, sektorea diogunean, Gipuzkoa Bizkaia eta Arabako sagargile eta sagardoile daude atzean, eta beti esaten dugu, Naparroak ere baduela eskaera bat egin hor sartzeko, baina hor denbora pixka beharko da,
eta da bertako zaharrez egindako kalitateko produktu bat da. Alegia, nik uste dut gure oinarritara bueltatzen gela, zaharretuak milaka urte ditu hemen eta bertako zaharrez milaka urtetan egin da, eta berriro oinarritara bueltatzen gela, baina gaur egunean eskatzen dituen baldintza eta kalitateakin. Orduan lan handi bat egiten sektorea, zagardo eta zagar sektorea, eta bueno, hoi botellan azaltzen da, lan guzti horren frutua, eta da ba, kapsula, ero, txapel gorri hori eta zagar lepoko zagar gorri horrek adierazten du euskal zagar dela. Kasuen baten doratu ez dago. Bai, hori da, azkenean garrantzitsua da, ez? Zatik, sagardo asko daten da, eta guztio nahi dutuguna da, ba, bertako produktua konsumitu, eta ziurtasun bat izan, ba, erosten dugun produktori kasu horretan sagardoa, ba, bertakoa dela, ez? Eta kasu, ba, euskal sagardoak horrei bermatzen du, eta bezeroak badu lasaitasun bat, eta badakigu gauza honak gainaz ordaindu behar direla, ez? Hori konsumitzaileak ekin behar du, gehixo ordaindu behar dela. Ba, eta bueno, sagardoa oso eskura dagoen produktua da, ekonomiko gire ez da garesti inundik inora, eta margena handia dauka, ba, kalidea gehiago itxeko, bertako produktu zitxeko, sagarra hobeto ordaintzeko, beto lantzeko, eta hori da justua. Eta horrek bai ahalbideratuko duguna da, merkatuan, batetik kalidadean salto handi bat, baina horrez gain dut berriak ere ikustea, pixka bat gaur egungo merkature egokitutako gauza, baina denbora behar da, baina sektorea bizi-bizia da lanean hortan, nik uste momentu honetan bide gurutze baten gaudela, ez, ja aurrean nik egin erabakitze hortan, baina, bueno, nahiko pausoak nahiko firme eman didazken aldin, eta apustu horreko, ez du etenik, mendik aurrea, ba, bueno, behar badolako gauza, pixka bat atzeratuko digute urrengo pausoan, pausa durango dira, eta gainea, bueno, elkarlan potente bat dago, sagardo sektorea batu egin dontako, horrez gain, sagar sektorea ere gurekin daukagu, konsejo arautzailearen parte dira, sagarriak ere, eta gero administrazioen laguntzare bat daukagu, ba, honek ez du. Duetenik eta aurre ino dugu bai. Bai, zu Unai Hernanin bizizara, bai ez, Hernaniko zen, baina Hernanin bizire, bai, harritu egongo zaete, koronavirus honek garri du egoera ez, orain asteburu izaki, asteburu normal baten Hernanin nola egongo zen, batipat atzolarun bata eta gaur, eta bain bat batean lehioti behiratu eta zein den egoera ez, guztiz aldatua. Bai, bueno, Hernanin bizia pixkaixo bat aparte, dormunik ez ikusten ordu noan ere, pentsatu ikende nola da, ez te ikusten, baina bai, egun batetik bestea, ba, azte burutan kaliak lepo dotetik, ba, bueno, gaur grazi dini, burge leio batean naiz, temen guk anak errepide handi xamar bat dira, espinian, asfaltak du nola ikusi, bueno, egoera aldatu adanean, da, bueno, egokituko behontat, eta pentsatu dugu azkar pasako ala, berra gara da. Bai. Bueno, beti ere txotx denboraldia beti ere gogoan dugu dano, ja sagardotegi batzuk egina ditugu, baina gustora hartuko genuke beste baten bat oraindik, eta posible bada gozatuko dugu, eta ez bada posible, badakigu ere, ba, urte osoan zehar bezala ez, euskal sagardoa hor botilan izango dugula mahai gainean, eta sagardoaz gozatu azkenean hori da garrantzitsuna ez. Ba, eta bueno, egia da, egun hauek ere, ba, etxean gauden egun hauek sagardoaz gozatzeko, eta beste produktuetan, eta sagardoaz gozatzeko oso egokiak diala ez. Gainera, bueno, temperaturare oso nahi du, eta ni uste jendea, ba, etxean gozatzen nahi dala, ba, bueno, pentsatu, bueno, diak esartu irezik izan joan, ba, etxean eango dute sagardo hau, eta horre euskal sagardo, ba, aukera hon bat eskaintzen dira, sagardo ezberdina dituzte, eta behar bada, elkarretuta honetan gaudenean refleksio txiki bat ere bai utzi nahi nuke, eta pixo bat, bai, gu sagardo bide mundutik anaki naiz, sagardo bide mundua, gero baserri mundua, konturatu geha, olako bat etorri zaigunean, behar bada, 2020-ako erabat prestatut ez gaudela merkatuari erantzun batzuk emateko, eta hori hausnartutu beharko benduke. Alegia, jendeak konsumitzaile badaukago produktuak hartuko lituzkena, eta oso ondo antolatut ez gaude produktu horiek beren eskura iristeko, ez? Asko ailean kampainak ere, baserrian erosi, baina ez gaude antolatuta. Nik uste ez, ba, hau pasatzen danean, eserita pentsatu beharko bendukela gaur 2020-an, nola iritsi gintezke, etxeetara errezago, nola elkar hartu genezake guztiek, ba, gure bertako produktuak errez iristeko. Zer beste plataforma batzuk bai egiten dutela. Eta nik uste horren hausnarketa bat egiteko gara iritsiko dela. Bai, hori da, gauza txar guztietatik ere alde hona ateri bartza jo, zozer kasiko du guzti honetatik ere, eta zuri unai, ba, bueno, eskarrak eman familia momentu bat usteagatik, eta gurekin kontaktuan egoteagatik, ba, besarka daundi bat, eta lehen bailen moldatzen den dena. Bai, bai, eskarrik asko zuei, eta, bueno, nahi dezunean hemen izango, ezin asko moitu, osea, que lasa jaitu. Eskarrik asko. Eskarrik asko zuei.
Ba, hirugarren atal honetan, ordenagailuaren beste aldean, Jokin Ramirez dugu, bera abeltzaina, badakizue aspalditxotik, Araizko Behiekin lan egiten duela, Pirenaika arrazarekin, eta ez bakarrik Araizko Behiekin, baizik eta, bueno, landa etxe bat ere martxan jarri zuten jau dela urte batzuk, biak uztartzen dituzte, diversifikatzen dute pixka bat, eta Jokin, bagia esan, begora zaila dan antzatez. Bai, momentuen bai, azkenean, etorri den gaitzunekin, ba, nekazal handitxeko dozorak eta dire denak atzera. Aintzineko aste gure gantzen atzera, hori San Jose zubi ere bai, eta ondoko aste gure pentsatu, eta bai, aste segin duen ikusti duten uzatu, ba, hori dena, ba, dena gibirat, ez? Eta hemen, ba, inguruen, ba, hauniz basari badago, hauniz nekazari baduna landetxe bat, eta azkenean, eta aparte, ba, bastan gehiena, o bastan maldadeka eta bortziri ez, zoko dena orte bizide, o bueno, laguntza da zen, eta hori dena ba, gibela ez, eta horrekin batean ba, iateko tokiek eta gabitzeko tokiek eta denak ez, ostatut hauniz sektore gai. Bai, egoera zaila benetan, badakigu osasuna garrantzitsuna izaten dela, baina, bueno, osasuna eta zaparte, ba, bueno, zuk esan duzuna eragin asko eskualdean. Turismo aldetikan ba, eragin handi hori izango duena, eta beste alde batetik, ba, Araizko Behiak Pirenei karrazarekin, ba, horiek bai ez direla deustaz konturatzen, eta horiek eguneroko martxak jarraitzen dute, ez? Beraien, hazienda lan egin barra dire? Ba, bai, hazienda lan egin barra dire, biadie bazkatu, biadie ongadi bota, biadie lan egin barra dire. Eta nahezte bat kura egin lana Odena anioz iten gu, gauzu ez duiten algu odena anioz, egin bat dire. Eta, bueno, batzok baituzte zaitasunek behen lanera gateko, mendire azindak uste gateko, txatoen dugu gazoiak azteko ere bai, azken ari dire emazte eta aite ari dire nagoa ez ibilen nola gaudiek, ari dire multetzen, eta ez dakit jendeak izan gutu behar zainak, baina, bueno, okeren ikuste peruten nolestu, azkenen batzuk Aziendara, bizu zera gauntzati bakarri atena, jadi bilagun. Bai, hori da. Lanetako aziendan biltzeko, edo bai behenia bilak haumizkan bon daude, eta bai ez dut uste bat gatera ekadekin, eta bakotxea bekotxea, ez dut haumiz gauze ez dut logik egiz, baina bueno. Bai, bai, zuek ere, bueno, orain berriki asteburuan gaude, eta aurreko ostiralean, ba, izan barra zenuten Pirineika elkarteko, ez, Aspinako, ba, junta berezi bat edo zozer, ez? Bai, martxoen hogeian zen, handen ostirilean egin eta hori, urteko batza odoko da, bazien ere bai batzak kide batzuk aldaketak ere bai, eta bueno, bota dugu gatzera. Aiginen jas, aintzeneko astean bai ginen bilera, eta jas, solastu ginen bai izin zen adizko idez, porque uste ginen gauzek aizela astutzen, eta azkenean ba, bota ginen gila, eta ja, handik bihunen bulen, ba, gobernu, ba, dena itxizituen ez. Momentu ingo atzeratu, ez da egite izango den alde maiatzen, ekainan, bueno, usko dugu. Gauzera bai. Gaien ez. Bai. Bestetik ere, ba, bueno, azendarekin eguneroko martxa jarritzen duzu, aretzeak eta ere gizentzen joaten dire, eta ez dakit pixko bat aragiren sektoreari zer eragina ekarriko ote dion koronavirus honek. Hombre, azkenean mango dio golpe pixka, eta azkenean jendeak erosten du, erosten du, hauen gauz, hain txene gunetan, baina ja, haidiek, azkenean, saltzen dien tokio ditan, noa araitegiek eta hola, pues, jendia, ba, biatu sartu bide nazka, eta batzu eskoan, eta azkenean, iten atzu bizka datzeratu ez, eta gero, ba, hainbeste jendia lanetik egituen lanik gabe, eta soldata egunetik goita maduan jeitsi den, azkenean, ba, jendia gaindia erostera, pues, gauzek nahiko, merkisagoak ez, pentsatze baiet, ez pixket ja pastera hilabetea hilabetea dio, bide ez da izan bat pastiko den, eta pentsatzeute, bai, zaunko dago gazkenean, zaute limitetu azienda eramateko, aratzek eramateko, toki guzietan langile gutio dio, eta azkenean ahatzeak horreikiek edo, bueno, eta azkenean bilotxa eta denak ez, baina, bueno, gure zetoren behiak, ongo dien nahiko, gaine pixket jubila bai. Bai, hori da, gero konsumitzaien zatera, ba, ez da, erraza, erosketak itea bera ere ez, beharra baduzu eragian eduzu erosi, baina, bueno, segun hon bizizaren, ba, mugimendu hori, desplazamentu horiek egiteko, nahiko lanakin. Eta hor daude ere, ba, aurreko lehenago ondu gara ere Unai Agirrerekin,
Euskal Sagardoko jatorri izendurako ba, koordinatzeiekin eta sagardotegin gai ere, ez? Badakigu sagardotegietan zenbat txuleta, zenbat haragi jaten den ere, eta bueno, ba, izugarrizko ba, egoera beltza, ba, beraientzat, ba, diru sarrera asko ere gutxituko direlako, deustan geratuko delakoz, eta horre ere, ba, badakigu WhatsAppez guain jende guztiak bideo pilo bat pasatzen ditu, talde desberdinetara, eta hor ikusten ziren ez, ez dakit nungo irudiak ziren, baina izugarrizko haragi pila geratua, ezin irtera manez. Ba, hai, azken, sagardotegiak dute behen sozieteko kopuru nahiko jau da, ez, azken lau posile bete, hori lau. Eta horien dako, justu izten gau, apatu dabe, sasoin bete-betean. Eta gau, ikusten nahi pile kamara horietan betea, ara gio ja, noa, tuizu, zeba, itan zu kongelatu, baina, bueno, eta ara gieta, sagau da, eta horiek berez buru goratzeko, elden sasoina handago. Bai. Izen zuen langilea, gara hiek, beren sagadak, ez dakit. Horiek afera batzatu, beste, bueno, baute, gero, matronot buelta, ba, urtea baino luzea da ez. Baina oie, oiena da nahiko jagudu, ez? Oien sasoinean jagudu da, eta oie guen okera daukete. Eta aragi piloi hori bilbe, hori kamaretan, non baite, bai, konflatu ingute, baina ez, susia, bai. Bat susia. Bai, bestalde batetik, bueno, nekazari abeltzaina, baserritarrak, ba, zuen kasuan bezala, ba, landaetxeak hartzainen duzu herritik kanpo ere, zuek ere herritik kanpo bizizarete, ba, esaten aldugu, ba, egoera honetan, privilegiatu batzuk ere, ez, txeatari iratatzen alzaretenak, ikuilu ondoan duzue, pixko bat alde hortatekan ez duzue, ezin zarete, ez duzue etxean barruan sartuak egon beharrik ere ez, baina bueno, baina egoera bai da tristia, ba, darantzat, ez, azkenean sektore guztietan eragina handia izango duena, ez? Ba, hombre, guk azkenean hemen basatzen bizi gara eta badu abantaila, ez? Baitu zebete abantaila badu, eta azken, momentu enten badu nahiko, nik uste, guai guk obekio goden abuztun zenbaitzuk opodatak gaten baino obekiago. Eta ez erratzenak kanpora ikudia ongi dugu, eguraldi edegu laguntzen, eta bueno, ezkenean uniak eta upere badu okera hartzeko, ez da iribetean bizien bezala, azkenean atetia taudiko iduri bautelan norbaite gainean, ez gaudu dituta, ez, beti indugu nahi dugune, eta guai bai bapatean obligaztia, ba, etxetik ezatatzia, eta zerbait arazo nahiko ahondi behitu, ba, hoi ez, atatzeko eta ibiltzeko kadik, emezenaz, etxera voltatu, edo zigortu zaude ez. Ez ez, aldatik badu abantalio bai. Bai, eta ja, martxoa poliki-poliki pasatzen ari da, nahiko poliki, eta ez dakite, belagaiak eta nola ikusten dituzu, nahiko belarra mobitu aldu da, edo zetan keratzen duzu? Bai, ez, aurten bai, aurten beraia mugitu dez, hazien daia kanpoan dago, ukeia atatu gira modoskat, eta hemen inguruntene jendea idatatzen. Denbora idu laguntzen, bazka bada, eta alare bihaudik, ez, hankoz, alare behia atatzen de kanpora, beti gaztu gutisago izin didez. Eta, bueno, esperantza dugu egin, ba, fite pastigo den gauzau, eta, ba, beste dire, ongo zoi bete gunez, ja, behar pixket, azten den buelta ematen bezaldera, esperantza. Bai, hori da, behar ja behintzat inflexio puntu hori ikusita gauza ja obera doazenak, ba, bueno, beste indar bat da, eta gero bueltakoan danak poliki bilibar, ez? Ba, paten danak erotzen bagara kanporateri pixko bat buruz jokatu, eta gauza normalide batera poliki-poliki bueltatu, ez? Bai, hombre, buruz oztako induten ikuste, azte zindu induten moztu bengatik, ez? Azkenean, azte zindu uste mazuten pixkete airean, bueno, libre, ba, behar jendea atego zen dena, eta behar da eskutxetiko zen, ez? Ni gute esperantza, ba, hombre, martxan azten dara, azazen duen duren, ba, jendea ziko da lanera, eta, bueno, eta lanera ziko da, ez lehen bezala, gau, afera, ez da, eta, oi, enpresa honi, ziko da nahiko motxiel, ez? Noa, jantoki, jendea azkenean eskirizitiko da, eta, bueno, eta mantxo aziz, eta dutene, seguraldi honakin, ba, hau, ez, gaitzau, ez dure inbeze jokatzen, inbeze inderdik, ba, bueno, hola zitzen badu, ba, pitzat dute, bueta nahi dugula. Bai, bo, songe jokin ikusten dugu txori kantu zinguratua zaudela, txori jako hor lagun badituzu urbilin, eta bueno, eta eguna poliki-poliki ere. Bai, guain duike... Txikitzen ari da eguna ja... Guain duike,
Ba, aztelo bakatzea txorio bere, bai. Bai, eguna nahiko luzea dugu, baina tenore honetan ja poliki-poliki juntzen ere, eta gure partetik, ba, bueno, ba, eskerrak eman, zaindu zure burua eta familia ere, eta, bueno, ea lehen bai lehen normalidadera bueltatzen garen. Besarka da, bai, Jokin? Bale, bale, ongire, bai, zuei, mire, mire, esker. Gauan pasa. Ba, besterik gabe agur esateko ordua iritsi zaigu, badakizue gure saioa agur eta lur sukaldeko saioa bezala dugula, gaur sukaldetikan grabatu dugu eta mendikan ba eskerrak eman ikusaintzule guztieri eta gure partetik ba bueno, animoak eta aurrera danon gioanen dana. Aberekin inseminazio zentroan hobekuntza genetikorako haziaren ekoizpenean estatu mailan erreferentea gara. Ganaduzaleek eta ganaduzalentzako sortu zen orain dela 30 urte baino gehiago. 261 bat zezen ditugu arraza desberdinetakoak. Eskaera guztei erantzuteko gai. Hazien ekoizpenean ISO 2001-2008 araua jarraitzen dugu. Haziaren kalitate genetikoa eta fertilitatea ezin hobea lortzeko asmoz. Gure helburua animali osasuntsuak eta errentagarriak lortzea datza. Ardiarana gaztandegia. Bertizarana Bailarako mikroklimaren eraginpean ondotako gaztak. Kamiku eta Ardiarana. Gazta ona maite dutenentzako zapore usain eta testura ezin hobeagoko produktuak. Konsumitzaileen errastasunerako formato eta tamaina ezberdinetan komerzializatzen dira. Ardiarana gaztandegia Legasan, ahaztutako zaporeak berreskuratuz. Landiflorren mota guzietako landare eta loreak aurkituko dituzu. Zure etxea freskatu eta koloreztatu ezazu. Landare eta baratzeak zaindu eta lantzeko beharrezko dituzun tresneri guzia. Dantxarinean Landiflor. Arizkunen ordoki poligonoan Baztandarra kooperatiba. Pensu irinen fabrikazioa. Pensu granulatuen eta mezkla idorren salmenta. Burdindegi materiala. Haziendantzako botikak. Gasolia A eta beren salmenta. Baztandarra kooperatiban hurbileko zerbitzua. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasigazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroarenganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak. Eta goxo-goxoa gainera. Jan baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzen-zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik, modu naturalenean. Elizondon albaitaritza. Pentsuetan aukera zabala. Laneko arropa, katiuskak, mendiko botak. Animalientzat jantokiak, edantokiak eta kaiolak. Beharrezkoak diren botikak ere bertan aurkituko dituzu. Elizondon albaitaritza. Urdazubin, Santiago Villares, garraiolaria.
mota guztietako banaketa eta garraioak egiten ditu. Zerealak, alfalfak eta pentsuen salerosketa. Santiago Villaresek esportazio eta importazioetan lehen mailako zerbitzua eskaintzen dizu. Eskatu aurrekontua, konpromezurik gabe.